Uztaia gora gora lurretik zerura, gira alde batera ta gero bestera, ta bera, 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 ta bera, bera bai. Uztai barruan preso gelditu naiz orain, lan roberra, po, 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 ran roberra, po, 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 po. Ran Robert ran, po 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 po, ran Robert ran, po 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 po. Eskerrik asko. Aste honetan joan da eta bersotan nola ez aipa. Gure Imanol Urbieta zena, hainbeste kanturen aita. Historiak luze jarraituko du, bere doinuei jarraika, jolaserako ta pozerako sortu zituen amaika. Aurrek euskaraz kantatu ezean, herri euskaldunik ez baita. Herri euskaldunik ez baita. Gaztelerazko kantutegian, naiz eta bazen aukera. Kantatu euskara zein genulako, orain euskaldunak gera. Eta doinua ez da doinu huts, begiratuta barnera, kantuen bidez eraman gaitu gu mundua ikustera. Eta kantuok barruan zuten bere mundu ikuskera, bere mundu ikuskera. Baina normala da bizitza bat, urteekin agortzea. Ta tokatzen da merezizuna, Imanoli aitortzea. Euskalgintzan ez erlajatzea, ta bidea gogortzea, eta umei transmititzea, lengoa gogoratzea, gogoratzea lengoa eta kantu berriak sortzea, laraira.